Galderatxo bat. Zuek non eramaten duzue dirua? Diru zorroan noizki, ni. Ondo, bai, oso logikoa diru zorroan, ederto, ados, baina zenbat diru eramaten duzue benetan gainean? Beitu, hau da nire diru zorro trekia, lagun bateko partitutakoa, oso frikia eta oso moloia, baina problema handi bat du. Ikusi zelako totxo lodia da nau edozein poltsikotan sartzeko. Kontua da, dirua ikusten duzuenez gitxitxo dago, bilete bat momentu honetan, baina gero dauz era guztietako txartelak. Lanera sartzeko txartela. Txamponetarako lekuan ere ezin txamponik sartu, ze bestela bai ez dela inon sartzen, baina bai sortea ekartzen duen txartel moduko bat, ez da kondoi bat, naiz eta ematen duen. Lagun, ezagun eta bezeroen bizita txartelak bai. Eta azkenik egunero etengabe erabiltzen ditugun identifikazio, kreditu, fidelizazio, garraio eta abarretako txartelak. Diru zorroa denez, hau pentsatuta dago, dirua eramateko, ez txartelak eramateko. Eta orduan ze pasatzen da? Sarritan, adibidez, supermerkatuko hilaran zaudela, kriston arazoak dituzula, zure kreditu edo fidelizazio txartela diru zorroan sartu edo ateratzeko. Ez aizu inoiz gertatu hor tira eta tira ibiltzea eta txartela ez dara ateratzen? Niri behintzat bai. Zorionez eta danok dakigunez, internetek danetarako konponbidea eta erantzuna dauka, eta bertan, sarean, informazioaren superautopistan topatu dut nire arazo honetarako erantzun definitiboa. Deep thought. Do you have An answer for you? Yes, but you're not going to like it. It doesn't matter, we must know it. All right. The answer to the ultimate question of life, the universe, and everything is 42. 42? Yes, I thought. Bueno, nik topatu dudan erantzuna ez da 42, baina Amazon estiloko kutxa honen barruan topatuko dugu berehala. Nolabait esateko horrekoan erakutsi dizuedana, 19. edo 20. mendeko problemei erantzuteko diseinatutako diru zorroa zen, ezta? Bueno, esan liteke aurreko hori diru zorroa baldin bazen, hau nolabait, txartel zorroa edo dala. Diru zorro klasikoetan funtzio nagusia dirua eramatea da, bileteak eramatea da, baina gainera badute lekua txartelak sartzeko, ezta? Kasu honetan alderantziz da, txartel zorro honen lan nagusia txartelak eramatea da, baina gainera erabiliteke bileteak ere eramateko. Ikusten dozuenez egitura simplea da, klip erraldoi bat da, teorian NASAren ez dakize aleazioz egindakoa, eta klip horrek, txartelei eusten die. Holan txartel guztiak eskura daude, eta atzetik zein aurretik atzamarrekin eraginez oso erraza da momentu bakoitzean behar dozun txartela ateratzea, eta berriz ere sartzea, noski. Txartelekin batera dirua eraman nahi badugu, kliparen beste aldea aprobetxatu aldugu dirua onera eramateko. Hori bai, ohitura hartu behar dugu, bilete guztiak 3 zatitan tolesten. Baina, behin ohitura hartzen duzula, egia esan nahiko erraz egiten da, eta oso praktikoa da. Tira, lase pasatu naiz ni 19. mendeko diru zorrotik 21. mendeko txartel zorrora. Oso pozik nago erosketarekin esan behar dizuet, oso praktikoa da, aurreko poltsikon eraman dezakezu, txartelak erraztasunez mugitzen dira. Modelo hau, iClip enpresa alemaniarrarena da, hortziko izuen lotura bat, eta 34 euroko kostea dauka bidalketa barne. Utzi zuen iritziak erantzunetan eta bar, eta mesedez bideoa gustatu bazaizue, adieraziala dala, bale? Venga, hurrengora arte.